Ongi etorri hemen saiora, gaur gaude berriro hemen, amatasunak feminismotik osnartzen edo, gonbidatu ezberdinekin saio bakoitzean, eta esaten duen amatasunak pluralean, beti hori nabarmendu nahi dugu, ez? Ez dagoelako amatasun bakar bat, azkenean esperientzia ugari, bizipen ugari gaiarekiko, ama izan ala ez izan, eta guztietaz hitz egin nahi dugulako hemen saio honetan. Gaurkoan gonbidatu maite badugu, gertuko laguna ere badelako, eta berarekin hitz egiten hasi baino lehen Ainorak aurkeztuko. Haurdunaldi xamur eta arrunta izan zuen Ainoa Arretegik. Erditza baino asko korapilatu zen. Semea bazetorrenean lehenen zantzuekin gerturatu zen erietxera. Erditze plana buruan eta semea besotan izateko gogo biziz. Urgentziazko zesaria egin zioten Ainoari eta umeak jaiotze prozesuan izandako zailtasunekin larrialdi egoeran ingresatu behar izan zuten. Une ederra izan behar zuena, etzen horrelakoa izan. Zorionez, ondo bokatu zen dena, baina gertatutakoa ez du bere ala ahaztuko Ainoak, eta gurekin partekatzeko asmoz etorri da guregana, edo hobe esan gu gonbidatu dugu etortzeko guregana. Ongi etorri Ainoa. Eskerrik asko. Zakit urduri zauden, ez? Pixkoa, bai? Pixkoa, bai. Normal, gure bai, guztietan, ez pentsa. Ohitu da zaudete. Ja, bai. Hori, gaurkoan zurekin ez da igual gaia ez da bereziki xamurra, igual hitz egin nahi duguna, ez? Baina, izenburua jarri beharrean pixka saio bakoitzari jaiotze osteko hospitalizazio prozedurak edo jarri nahi izan diogu pixkat honi, uste genulako ere niri ikusgarritasun bat zitzaiola ustena, baina askoz gehiagotan gertatzen diren ezbeharrak direlako, eta hori jaio eta ostean ingresatuta gelditu barriz eta horrak eta bar, eta hor bizitzen diren errealitateak ikusten nuen, gai honekin lotutako, amatasunekin lotutako beste hainbat gauzekin bezala, nahiko invisibilizatu dela, baina hau bereziki ez, eta gertatzen eta izun arte, ez dela konstiente, ostras, hor bizitzen diren. Zer suposatzen duen, bai. Orduan, pixka gaian sartzen joateko edo, ezakit zure kasuan, ama izan baino lehen, normalean haurdunaldiekiko eta erditzarekiko egoten dira espektatibak, eta horren inguruan hitz egiten da asko, ez? Eta beldurrak, erditzare, minak, ez minak, gogoak, baina normalean erditze osteaz gutxi hitz egiten da, ez? Eta hori beste gonbidatu batzuekin ere askotan atera da, dela pixkat betiko ahaztutako hori, eta hor gero gertatzen dira gauza pila bat. Zure erditze ostea intensoa izan da, ezakit, bazenituen espektatiboak tipikoa zen horrekiko, hau da, haurdunaldia eta erditzarekiko, eta ondorengoarekiko? Bai, atalez eta lehiongo gara. Haurdunaldiarekiko espektatibak ziren onak nituen. Ilusioz hartu nuen, eta egarran banun idea buruan zen, etapa bat ez, polita izan martzela, goxeatzena, disfrutatu, gero hori ere agitz presente nuen ez erditze ostea eta gero bizi aldatu behar da. Orduan, venga, guain egitera, eta orduan egon nintzen aktiba, gorputzak lagundu zidan, eta disfrutatu nuen pila bat gai hortaz, eta ongi joan zen dena, haurdunaldian, ez zen inongo komplikaziorik euki, ez duen, ezakit, goitik hau eta ere ez taldi batez, gorputzak erantzun zidan, eta gustora. Eta orduan espektatibak onak ziren, eta bete zer. Erditzarekiko, ez nun beldurrik. Ez nun hartzen momentu bat beldurrakin moduan, bai, irakurri, espektatibak nituen, nik uste, gaur egun, espektatiba ohikoak, ez, igual nire inguruan ematen direna, saiatu behar naiz alik eta gutxien medikalizatu izatea, edo kontzea aurra jaiotzerako zalan kontra, saiatuko naiz epiduralena alik eta gehien luzatzen, edo ez badut hartzen, hobe, edo, ez dakit. Nire inguruan ikustu dut, ematen diren espektatiba ohikoak irakurri nuen horren inguruan, baina, gehiago erronka bat bezala, edo, bai. Eta erditze osteana, egiaran ez nuen, espektatibak
ziren txarrak. Orokorren. Bai, igual nire ingura, bai, batzutan erratu nahi, baina hain txarra ere ez da izango dena. Aditzen dituen komentarioa ziren txarrak. Orduan, nik nire burua ere, nola baita inun, lako defentsa mekanismo bat, lehen izan eta izan martzirela, mierda bat. Eta... Berdu ja, zindazen pixka prestatu. Eta hortikan gora. Eta gero, espektibaiak izanagatik ere, badira leona eta badira txarrak, ezberdina izan zen. Mino, bai, batzutan erratu nahi, denain txarra ere ez da izango, bai, sensazioa nun, igual batzutan, igual luen dela urte batzuk, eta goenek ama dago tendentzeri batzutan, egiten dugula dena superromantiko, eta polita, eta erditzea, eta batzutan egiten dugula ere, bertze estremora pausu bat, eta nire hartu baina zer egin dut, nire bizitzakin, ordu nintzela. Osak, ez zuri asko iritzizaizun mezu hori, ez? Aprobetxaturen, gero bukatzen dela dena, zure bizitza bukatu behar da, jazta, orain da... Bai, eta lehen daizko hilabetean, ez zuzun horik egingo, zuzun egar bertzetik adituko, bai, dena zen nahiko negatiboa. Bai. Orduan espektatibak, horiek ezagitera. Bueno. Eta gero zein izan zen errealitatea. Eta zein izan zen ez zure esperientzia guztiekin. Una ordenaldia esan duzu... Bai, ordenaldia bete zen. Ongi, espektatibak egiarran bete ziren. Eta agitze horitzapen polita dute ordenaldiaz. Eta, hori sarreran esan duzuten bezala, ospitalera iritsi nintzen arte, dena joan zen normal, baina ospitalera horitzen naiz, nila kontrakzioekin aietu, eta ez nengola dilatatua, gutxi nengola, eta etxera bidali hartzeaten. Eta baina hor, nik erranin, azken eguna zen, urrengo eguna, tope bat jartzea izute, eta urrengo egunan da programatua, orduan gu, hortara Donostira joan nintzen, baina gu programatua izan ezkero, Iruñera etorri bargara. Orduan erranin, favorez, bihar joan barra naiz Iruñera, ez egin joate itxera, gero Iruñera joateko, zinez hemen gelitu, egingo dizugu proba bat, eta orduan jartzen dizute aurran pultsazioak eta pixka kontrolatzeko makina hori, eta hor izan zen lehendabiziko alarma sortu zen, alarma txiki bat, hasieran rantzeten, pulsazioak noizbenka bajatzen zaizkio. Orduan hemen geldituko zara, eta emango dugu kontrol bat, horrena, eta hori, orduan hor hasi zen, ni iritsi nintzen ez, erditzeko momentu hortan ere, ez da ere ez nengoen erotua kontu horiekin, baina nire erditze plana, ez, zesarea bat izatea zen, azkenan nahi nuena, aleketa medikalizatuena, ez, gero ilusio horrekin, titia emango niola noski, azal-azalan kontra kontuko nuela, ez, orduan, horra hasi zen hori, gaztelu hori, pixkanaka eroitzen, eta desastre bat izan zen dena, kontua da, horrak ez digute inoiz azal, bereek ere zuten jakin zehazki zergatik, baina ez zituen ongi toleratzen kontrakzioak, orduan hori nabaritzen zen bere pulsazioetan, eta noizbenka galtzen zituen, orduan, hor, aldiro, sartzen ziren mediku pila bat, hasten ziaten tripa mugitzen aldatera bestera, jartzen ziaten medikazio bat, hori pasan zen aldiro, kontrakzioa gelditzeko, eta, aurra berriro suspertzen zen, baina kontua da, olako egoera baten aurrean, ni ez nintzelari ez dilatatzen, ez deus, kontua luzatzen ari zen, ikusten zen, aurrak ez zuituela ongi toleratzen, zerbait ez zijoala ongi. Prozesu hori pixo da azeleratzeko, gintziaten boltsa amiotikoa lertu, eta hor ikusi zen jaura zikina. Aurrak egiten duen lehenengo kakari ez, mekonia kanpoan izan behar dena, barruan intzun, barrenin, eta orduan, hori dago likidoan, eta berak likido hori birenztena izen, eta orduan birikak zikintzen. Eta hori izan zen, hor ikusi zutenean likidoa zikina zegoela, orduan arduratu ziren haunitz, eta hor pixkanaka ere izan zen prozesua, joten zituen aipatzen. Igual zesarea batean saiatuko gara ez, baina igual zesarea batean bukatuko da guztia. Horrela baldin bada izango da emergentziazko zesarea bat, eta izango da titat, ez dizugu esplikaziorik emango, eta hola izan zen, azkenean, izan zen, zazpi orduko agonia bat, ordena pipokertzen, gero eta mezu txarragoak, eta azkenean, etorri, hartu ziaten, eramantzaten kirojanora, eta atera zuten.
atera zuten, bai, modu, zesaria bat, urgentziazkoa, ez dut inorreri desiatzen. Pasatzea, bai. Eta, bueno, igual bergorazteatik urgentziazko zesarea batean, da ebakuntza bat gertatzen dena hor, baina ez dago anestesiarik eta... Bai, badago anestesia bat, nire sensazioa izan zen hori, sartu zizkiatela txute pila bat ezakit hor 5 minututan, eta bai, lokartzen dizute, baina, horrek dena behar du bere denbora, eta atera behartzen aurra, holarra dizutura, eke sakarlo. Eta orduan, sentitzen duzu, bai, nire sensazioa, da sensazioa ezakit, txarra, arategi batean bezala horra direla zure aragiakin, rirra, bai, ezakit, bai, sentitzen duzu hau nitz. Eta ni, baian, hori izan naiz, oiuka, baina, bueno, zeuden eran, nire garran inorreketzen iten kasu egon hor, eta hola jaio zen, eta orduan, bueno, horrekin, erditze ostea, ere ahitz bat lehentzatua. Hori da, eta iristela, erditzaia, zure espektatibak ez ziren hain txarrak, baina, bueno, polita berezik etzen izan, prozesu luze eta gogorra. Bai, deus etzen bete, deus ere. Eta gero erditze ostean, bai, nahiz da espektatibak etzen ditun honenak, baina ez zen inolaz ere imaginatzen gero gertatuko zena. Ze horrek ze ondorio izan zituen gero aurrarentzat, zuretzat? Izan zituen ondorio bat, hilabete bateko hospitalizazioa, lehendabiziko 2 egunak, kontua da hori, aurrak zitula likidori irentzi zuen, birikak inflamatuak, zikinak, eta ez zuen ongi arnasten. Eta lehendabiziko 28 ordutan bereziki, dena txarrera joan zen. Haietu zen arte, arnastera makina batekin, eguneko unean. Etzun orduan, hor, duzun zure, egoera da, zu zesaria batekin, eta gainera, 28 ordutan dena okerrera, eta hori aurrari dagokenen, eta gero hortikan aurrera egia da, hilabete bateko epean, dena ubera, eta hilabete batean atera ginen ospitaletik, perfecto, aurren osasun egoera ona, eta orduz geroztik ere ona izan da. Baina eta gaur hitz egin egin da bereziki, ez? Bai, zentratzeko zaitzen bixot. Ez, aizea super antolatua dena azaltzen, bai. Zoia hori da, egoera hori, hilabete hori orain laburtu duzula asko? Bai, hori da aurraren igual ez dela interesgarria dena, ez? Baizik eta horrek gero neregan edo ubikatzen gara. Edo, bueno, zehaldarri lortu alditugu hortikan. Ez, azkenean, ez, zuzade horrelako zu, edo beste askotan gertatzen den egoera, hau, ez? Erditu ostean, emakume bat, hor dago, eta... gainera, zesaria bat egin erdituakoa. Hori da, ebakuntza bat dela, eta hori guztian gorputz, eragina duela. Eta egoera horretan, aurra hor, eta zuri alta ematen dizute. Bai. Baina egin dut zerrendatu ditut, ez? Momentuan, kaos horren barrenean, eta hor da hitz hori ez, violentzia obstetrik bana. Nik ezagutu gero gainera, momentuan, zu ez daude deustan pentsatzeko, eta ematen dizkizuten mandatuak medikoak edo nadakoak edo soziara, maite dituzu, eta listo. Nik ez nituen bizi igual, gauza batzuk baina beste ez nituen bizi hola violentzia bat moduan, ez? Eta ez nituen detektatu hola, askotan violentzia detektatzen dugu, genero indarkerekin bezala, ez baldin bada zerbait jagiz bortitza edo hori, izeberg hortan ez derdena goian da ona, baina horra ezpian badaude gauza honitz ere. Eta gerora pentsatzen jarratu. Gauzak, hobetu daitezkena, tratu aldetik, gehiago igual hospitala, sistema bera, espazio aldetik. Hori da pixka batetu nahi, hori da egoera, ez? Azkenen, zu, alde batetik zorionez, zesarea bat izateatik egun batzuk gehiago jarraitu zu ospitalean ingresatuta, baina gutxi, uste dut, ez? Eta hori izan da momentu bat, amari alta ematen diotena, zure aurra ingresatuta dago, gainera guzi, ez? Egora larriko esto batean, horre ditun mugapenekin, eta zuk ez duzu espaziorik horregoteko horrekin. Bai, hori da, igual, nik ezun uste, nire bizian inoiz, eskatuko niola, erizen bateri favorez, nire ez eman alta, hospitalatetik baina hori, hola, eskatu genion. Ni guen era banoie, zeran aurra orduan gaindikan gainera larri zegon, guzian, eta, ematen dizute alta, ez sentitzen du, zarela, Nafarroan bizi zarela, ez zarela hemen Donostin bizi, baina, eske gure protokolo hitza honitz dago. Eta,
ezin dugu luzatu hau. Eta orduan, horrazten da, hori, de repente, igoritzen ez gaina igande bazen, igande guerdia, igande atxaldea, ni hor, ezin ibili etxonez, hospital kanpoko banko batean esertzen zen, gainera zen garai pandemikoa, dena, kafeteriak itxita, ospitalean egoteko banku horiek kenduta, ez dago egoteko lekurik. Bueno, gaur egun ezakit. Baina orduan ez zegoen. Kanpoko banko batean, ez gaina adit horra eta bertan dago. Jende guztia, Realan partidora, bokadilloak, ez dakize, bufanda ez, jendea kontenio ez, postasun horrekin, eta ni hor, hola, ai ama, ze pasatu da, nire guztian, ez? Eta salduta bezala, hola, ospitalak, abandonatu izan banu sensazio hori, bai. Eta hori badakit aldarri bat badela, da, eta nik ere nire aldarria egingo dut, baina hori da, favorez, egokitu espazio bat, gurasoak egon alizateko hurbil, eta batez era amazatik, karo, zu gainera, azkenean bideratzen dizute, ja, titia eman nahi nun, bai, eta erditzea ongi joan da, eman nahi nun, baina oain gaizki joan dela, oain dik gehiago, eman nahi dut, behintzat hori, ez? Ez dut izan aukera aurra hartzeko 10 egun pasatu arte ikusi nuen 8, ez dakit, jaio eta 8 ordutara behintzat, eman baldintzak ospitalean titia eman alizateko, gure kasuan, titia ematen ez ginen hasi, ez dakitzen baden, kasi ospitaletik ate ginen arte, baino bertze batzuen kasuan igual badute aukera hori, ordan egokitu espazio. Bideratzen dizute azkenean, ez, segi etxera eta hola deskantzatuko duzu, ja, baino, eta izaten alda aukera bat hori, baino, tanik hemen egon nahi baldin badut, hor, egon behar naiz, sillon hortan, sillon, magela guztien egoten sillon horietan narratxa pasatzen ere zesariakin eta, bardan, alde hortikan, bai, egokitu behar da. Eta horretaz gain ere, bertze, sanik adibidez, agirrizki, jazten. Bai, ez du kontatu daina. Ja, zesareara, nik adibidez, dut oroitzapen agitxarra, erditze batean, beti zauden norbaitekin akompainatu. Bai, zesareara, dizute kirofanora, orduan, protokolak dio, hor, ez dagoela inor, baina, zakitu. Nik ez dakizkitu ospitaletako protokoloa zenbateraino izan barriren hain zurrunak, edo ez, ja aspektu mediko batetik, ez? Baina, nik horitzen ez, gorkan ere bikota, favorez, nire zutzi guain bakarrik. Eramaten dira zu kirofano batera, gainera egoera kritiko honetan, eta gainera izan zen, eta bakarrik. Eta, bai, orduan, hori aldarri bat. Bakarrik sartu, bakarrik bizi prozesua, eta bakarrik osteko ez dakitzen baden bora. Imaginatu horrek bapaten aurra desagertzen dira. Bai, aurra, jaio, eta segundo bat jarri ziaten hemen, baina gero imaginak erantzan, bera tematu zelako, zati bestenaz, jarri hemen ikusteko, ez ukituta, segituan eraman zuten, probak egiten ez dakitzen, baina imaginak tematu mentzen, da behintzat ikusi, nego nola, ez nekila ez da nonen gore, ez dut ez da horitzapen momentu horretaz. Eta hori dena bakarrik. Hori, ez dakit. Nik uste dut zesara humanoago bat egin alden. Ez dakit. Ez nez medikoa, ez ditut ospitala kontrolatzen. Hori izango zen ere aldarri bat. Gero, hortikan eramaten dizute, anestesia pixkanaka pasatzeko gelatxo batera, eta hortik, ama eta aurria jo berriak guztiak dauden plantara. Porperio planta famatu hortara. Hori, niretzat izan zen agitz bortitzan izuteran zu zaude. Zure parafernalea horrekin, ez duzu zure aurra ondoan, ez dut ikusi ere, ez dut izan aukerarik hartzeko, eta eramaten diazu, denei ongi joan zaien, zonalde hortara. Aditzen dituzula aurrak, negarren, etengabez, hor daude denak, aditzen da, eta behintzat erranean, favorez, niri ondora, biko gela diren, niri ondora ez ekarri inor. Itzago zen, zerbait, agitz tortu oso, saiatuko gara, baina justo gaur ari izaten erditza honitz, eta hori bai pasatu zen, etorri zen ondora bikotea turrengo arratxean, egoera berdinen, aurra, baina hala ere, bertza espazio bat. Ez ditut nahi aditu aurren negarrak
Zurea ez duzunen ikusi ere. Deustako ez dut ikusi ere, oraindik. Bai, Humanizazio, ez? bertze espazio bat. Ez dut aurrenegarrik egiten nahi. Egora hontan, inorrena. Ja. Hori, gero... bai, bueno, erran behar dut, niri orokorrean mediku, emagin, tratua izan zen agitz hurbila eta humanoa, alde hortatik ongi tratatuak izan ginen, momenturen batean, bai bota dugu faltan, adibidez, nire planetan ez zegoen astea esneatetzen txisme horrekin, manuena hor sakaletxe, hori zen nire, hori bai zela ez espektatiben artean. Ez zegoen inonen. Ez zegoen inon. Horrekin pixkat. Hori bai, etxean pasatzen den bezala titiakin, ez? Ospitalean ere bota nuen faltan pixko bat edo aholkularitza pixko bat, bale. Aurrak, bueno, sedatu egon zen 10 egunez, orduan sueroakin alimentatzen zen, baina, bueno, claro, hor dago zure titia, dagola, bi globo bezala, izteiten du, nik ez dut aurrik hau ateratzeko, orduan hasi bartzara, egoera hortan ez dakizula eman behar diozu noizbait, edo ez, baina hasi bartzara zure titia erari ustutzen, zati bertzena, izango duzu infekzio bat, mastitisa, edo dena delakoa. Orduan, bueno, nola, zer, bai, masajeatu, eta sartu jeringila honetan, kaletxe saboritzen etorri zela bat, eta hola, YouTubeko tutorial bat ikusten izan zen, ez da, hasi, eta ospa. Begira, ez nien deus, ez nintzen gainera deustako. Nola prozesatu dezakezu informazio guzti hori, osea, ez da... Zure gorputzak bidaltzen dizuen informazioa, mina, titiak, ez dakiz zer, aurra nun dagoen, ez? Bai, ni bai momentu hortan zen, gu ginen laino batean bezala, eta gaina etorri zen hori holago, no te estoy entendiendo nada, no te estoy haciendo caso, osea, ez dakit bertze forma bat, edo bertze ez dakit. Hurbileko norbait lagunduko jarriko dizuna katxarroa, berak ingo duna, edo ongo dena pendiente. Ez dizute erraten, baina igual bai, izan bidatzi dizute, edo mezuak diregu, ya te merece la pena esfortzunek. Nik hartzen, ez dut egin ahal izan deus, pentsatuan honetik, bai, behintza saiatu behar titia ematen. Ongi hartzen denean. Behintzat hori, favore, zure mezua lagundu diazu, ez erran, bai, ya te merece la pena. Bueno, pues bueno, polita eta gogorra ere kontatutako, baina, bueno, joango gara azken galderetara, eta bukaera nola azkenekoan izango zuen aukera ere bergorazteko egindako zerrenda. Leheneko galdera izango zen, zei gustatu izanen ditzaizuke jakitea ama izan aurretik. Ez dakit izan manu lotuta zure esperientzia konkreto honekin edo orokorrean. Nik uste doi badula pixko lotura. Ze hori, olako prozesu hori bizita gero, pasatu zitzaiguna zen, gero, hartu genuen besotan, ez, titia, ez dakiz eta orduan, nik ez nekin izan martzela hori. Ez da, saltzen genitula etxeko traste guztiak, sehaska, sileta, kotxeko silla, ez da inon egon. Eta hori izan da gogorra, ez daran, nik visualizatzen nuen, bueno, kotxean jarri, eta venga, mugituko naiz, maratonat, edo siletan, eta paseatzen, edo sehaska, arratxan loiteko, utziko du sehaskan, eta ez. Izan da zure lapa bat. Gainan. Eta, bueno, nik uste dut, gero jendeakin solasten, eta badira aurra honitz, hola, lehenak ez, bueno, bai izan dela ondorio bat ere, ez? Lehenengo hilabetean ez dudana izan, pues, guain, ari naiz eskatzen, eta demandatzen, eta hori izan da gogorra niretzako ere. Bai, orduan, bueno. Zure gorputzaren extensio bat bilakatu. Hori existitzen zenik ere, lehen daiziko 3 hilabetan, pues, ala, gure gainean lo. Hemen egin du lo. Eta gero igual jendeakin solasten hartuzu. Bai, hori nik ere, eta nik ere hartuzu. Nik uste nintzela, hau ez da inon pasatzen. Eta nolako gauzak jakitea lehenagotik ere, songion. Eta ze superbotere gustatuko litzaizuke? Ja, ez dakit, hau pentsatzen duzu, jendean hitzek arrango dula, baina bai, gero, hau da gero eralta izan den hori, baina zerbait kulpa momentu horiek deusestatzeko balita batekin. Kulpable sentitzen zarenean gauzten duzulako, zakin horrekin eta zuetzo delako, edo tatzen dut, bai, hola, pup, ze badakizu berez ez dela, sentitzen ari zara kulpari, baina ez dagoela arrazoirik, hori sentitzeko. Baina hor dago. Orduan, hola, hori deusestatzeko botere bat.
Ez du inorek esan, baina da, bueno, bai. Bai. Ingo dugu zerrendatxo bat, hola, Bai. Eta azken galdera, ze aldarrikapenekin bukatu nahiko zen, agian egin duzun zerrenda hortatik edo badago bereziki bat, edo bat nabarmenki ikuste duzuna egingarrien. Batu dut, hori da. Iruditzen zaiterako dela egingarria eta, olako prozesu batean ja berez prozesu bat dela, ez? Prozesu gogorra. Aurra gelditzen ospitalizatua, egokitu espazio bat. Gurasoak hurbilegoan izateko baldintza duin batzutan. Hori printzipalki. Bai, gauza nitz, igual nik uste ja errantzu. Bai, esan dituzu, bai. Hori, iruditzen zaiterako, dela gauza bat, garraixa egiteko. Sistema publiko batean, osasun gintzak, nik uste hori ematen alduela. Bai. Aurren zaintzaiak ere aintzat hartzea, ez? Bai. Ez bakarrik aur hori. Baina hori, eta nik uste hau estrapolatuko nukelare, ze gaur igual berezik hitz egin du erditze osteko ez da batera, baina ez aurra diren bitar, bai. Zesan egotik gertatzen azaizula zazpi urterekin, edo zein istripuren gatik aurra hospitalizatua dukitzarena, eta duintasun maila bat bermatzea bere inguruan dagoen horri. Eta erditze ostan erratzen dut olazte, karo, ja berez da momentu nahiko zaurgarria. Bai. Bai, zurea da tombolaren tombola. Bai, eta aurraren beharra ere, da ez berdina. Orduan, beti ez, aurran, baina, hor bereziki, bai. Bukatzeko, eta eskerrik asko Airoa, ia gonbidatu guztiei, ze, horrela garen ez zainara eta ni, batzutan antzi egin zaigu, bestetan ez. Horrentxe bertan txibatu digute ere, bai. Baina, saiatzen gara, gonbidatu guztiei antifaz bat oparitzen, hau da zuretzako, arroxa. Eta pixkat, hemen saioa dugu, eta beti esaten dugu, superwoman eredua ez, baina supermediokridadea bai, eta azkenean dena gure txikitasunetik eta gure aleginetatik, bagarelako antifaz superheroi, edo ez heroi, edo deskantzatzeko antifaz baten merezidun. Elburu ezberdinek. Erabieneko duzun. Bezakit, emango diot, funtzionaria. Zugin zulo batzuk, eta eskerrik asko gurekin egoteatik. Baina, mi esker oso interesgarri. Relajatuago bukatu dugu, ez? Bai. Eskerrik asko, musu bat.